Ez dakit oso interesgarria den honi buruz esan dezake dana, ez. A ber, hor agian niri lehenengo okurrituko litzaidaken formulazio izango litzateke, bueno, kontua de naizela bat ere nazionalista sentitzen. Baina, karo, hori elitzateke sinistua izango, eta segurazko nik neuk ere ez dut sinisten ere burua horrelako gauzak esate ditu danean, gaina hori, azken finean askotan entzun dugu hemen, jendeari esaten nien naizela nazionalista, eta askotan aztu egiten dugu, ba, segurazko modernidadeko, edo, en fin, historia garaikideko ideologiarik azken finean arrakastatxuena, nazionalismoa izan dela, en fin, sozialismo, anarkismoa, liberalismoa, horien guztien gainetik dudarik gabe arrakasta gehienen izango duena, izan duena hori da, eta izaten jarraituko duena denbora batean, ez eta nik uste dut ere azkenen izango da ideologia bat ere kadukatuko duena, baina indikan ez da ikusten iraungitze data horretarako. Orduan, nolabait, ebitatu nahi nuen edo saiestu nahi nuen formulazio hori, hori, neure ere bizkat faltsu soinua zeukana niretzako. Eta orduan, bueno, bizkat geometria aldakorreko nazionalismoarena nolabait sartu nuen. Hau da, eta zeren egia da, ez, hau da, nit, egia da, ez, ni dauzkadan familia nahi baldin badezu jatorria gatik, ez? Ere aitaren familia gerrako galtzaileak izan ziren, EAJ-koak, nera marenak, dira, en fin, Frankorekin gerra egindakoak, fasistak, en fin, esan nahi, nere etxeko hizkuntza gaztelania izan da, baina bestalde ikastola batean matrikulatu ninduten, pues, ez bereziki evidentea zen garai batean hori, fin, egitea hori bereziki evidentea zen garai batean. Eta ero bestetik, bueno, azken finean, bai, nik euskal kultura jaso dut, baina baita kultura espainolaren. Orduan, ez da mundu bat etzaidan ajenoa egiten, ez, eta ez dakit, ez, nik zentzu batean, no, nagoenean, segun ze jendirekin, ba, Rafael Regi bezalako idazle batekin, edo Elvira Navarro bezalako idazle batekin, edo Belén Gopegi idazle batekin, eta nagoenean, adibidez, niri espainolizatea ez zait iruditzen hain gauza txarra, ez, eroso sentitu egiten naiz, ez, ordea, klaro, ez, irakurtzen dezunean Pérez Reverte, edo irakurtzen dezunean Sánchez de Aragó, edo lako zer, hortik ies egiteko sekulako sartu egiten zait, baina berdin gertatzen zait, Euskal Herriera etorrita, oda, nik bat egin dezaket, nik zer dakit, asko zere errazago Santi Leone edo Angel Erroren edo ez dakit, ez, Uxua Palazaren Euskal Nazioarekin, ezen ez Benito Lertxundiren edo Paco Aristiden Euskal Nazioarekin baino, ez? Orduan, alde horretatik, ba hori, depende ze hankarekin esnatzen nahi zen, ze irakurtzen dudan, ze ikusten dudan, eta hor, ez? Azken finean, niretzak, nik, eta hau ikuspegi historiko batekin, niretzako bai Espainiar nazioaren proiektua, bai Euskal Nazioaren proiektua dira porrot egin duten proiektuak, niretzako nazio bezala eraikitzeko orduan. Niretzako Espainia nazio bezala eraikitzeko porrot egin zuen 1936an, hor markatzen da nik uste dut horren bukaera nila ezin du sinistu. Zeren azken finean, hortik eraiki nahi izan da. Gehiago du gutxiago transizioak ez du aldatzen alde horretatik nolabait oinarri horiek Espainiar nazioa eraikitzeko baina artea behintzat, agian aldatuko dira edo ez dakit, ez? Eta bestalde, ba bueno, niretzako Euskal Nazioak porrot egin du nolabait proiektu bezala etaren deribaren ondorioz, ez, neurri batean. Baina hau guztia esaten dut, esan eta nire kontu pertsonal bada, ez dut esaten, hau da, naiz pentsalari politikoa, naiz filosofoa, naiz aldarrikatzaia, horregatik iruditzen zait ez daukala interes gehiegirik da, munduan kokatzeko
nere modua, ez? Eta orduan nik zer dakit, ez? Da, adibidez, M15-eko mugimendua ikusita. Ba, hori ikusita adibidez, espainol izateko gogo gehiago sartzen zait. Horregatik, pixka bat amorratu egiten naute, hemendik halako mugimendu bati egin zaizkion kritika nola baita esateko. Baina, karo, bestalde ikuste duzu, Bert legea bezalako kontuak, esate zuen zin, guazen hemendik lehen bai lehen, nes? Eta momentu horretan bai, sentitzen ez gertuago, abertzaletasun, euskal abertzaletasunetik, ez? Orduan, ba, bueno, baina azken finean, nire iritziek aldorretatik, inolako pixurik eta inolako garrantzirik eta trascendentziarik ez duten ez, baina da nire egoteko modua, azken finean, hori, eta bai, faltan botatzen dut batzuetan fede gehiago izatea, ez? Eta orduan da, fede gabe baten txorakeri bat, ez? Azken finean, hori esaten dudana.